Euskal Mr. Karaoke, deitu aldeutzugu, Gabi? Bai, bueno, nire alabak esango zuen Euskal karaokeen frikia, edo. Frikia, bai. Alabak horrela. Baina denerako izan behar da frikiak, gauzak hainbeste eta hainbeste gogoz egiteko, ez da? Ni ez dakit azkoek edo hemen etxe honetan gaudela biltzen zituenan hainbat dokumentazioa eta hori horrela hori izan zen azkoren beste lan bat eta hori bai sasoi horretan izango zen friki gai horretaz, ez da? Eta ze polita, horrelako frikitasunak izatea. Hori da. YouTubera zenbat bideo igo dozu zen esaten jakingo zeunke? Ba hori, 2500 eta piku, ja hasiko naiz hurbiltzen 2600era. Hori, bi kanalen artean. Claro, bagian ikusten ari denak, esango du, batetik Gabi de la Maza dagoelako, betiko txantxangorri ezaguna, horra ere deitzen zezuten. Bai, ez izenez, hasi ziren deitzen, ze elkartu nintzenean Algortako lagun bateki, Xabier Etxe Handia, horrekin hasi nintzen kantatzen, holan bera Bob Dylan itzuran, holan gitarra, harmonika, eta bersionatzen genituen beste abeslarien kantak, eta parte hasi ginen ekoizten, adibidez, musikatu genituen Patxi Zabaletaren sasoi horretan olerki batzuk argitaratu zituen Gorka Trintzerperen izenez. Baina, bueno, hasi ginen plazaz plaza kantatzen, batez be, Uribe Kostan eta Santutxun eta inguru horretan, gero hori historia moztu zen, baina jendeak deitzen zen Txantxangorri eskualde horietan Fermin Valentziaren kanta hori nahiko temati, orain karaokeekin jarri naizen bezala, kanta horrekin ni 19 urtekin entzunion Fermin Valentziaren Santutxun, boluetan, ondino Frankoa bizi zela, eta gustatu zitzaidan pilo bat, eta orduan jai guztietan ni lortu nuen letra, eta gero gainera ematen zuen jokua Txantxangorria txantzate birigarroa, orduan birigarroa zen alde iluna eta Txantxangorria zen askatasuna eta zan hori, orduan euskera gutxi jakinda eta momentu horretan euskera etzekien jendearentzako Txantxangorriren kantak ematen zuen balore bat kantatzeko eta ematen zuen bertsoak egiten ari zinela, bakarrik aldatu behar zen, birigarroari adjetibo bat ipini eta antonimoa jarri Txantxangorriari, ez da? Eta, temati jarri nintzen horrekin, eta geroztik Txantxangorri ez izena Txantxangorria. Eta YouTubeko kanala ere, Txantxangorri izenarekin ere zabaldu zen duan, baina gaur egun ja, Gabi de la Maza alde batetik, eta beste alde batetik Euskal Karaoke, Kanal B. Kanal B. Denen artean, zenbat bideo esan duzu? 2500 eta hori. Pasko. Hori da, bai. Arpidedunak, jakingo zen esaten, nik begiratu dut, Bai, Arpidedunak Gabi de la Mazaren kanalean, ni uste dut momentu honetan ez dakit 58.000 edo... Hortik bueltan zabiz, bai. Hortik. Ez ara iristen, baina hortik. Hortik, bai. Eta bestean... Ez ara iristen, esaten dut, gitxi delakoan, ez ara iristen, Ia 53.000 Gabi de la Mazakoan. Eta bestean 28.000, Euskal Karaokean 5 urte bakarri daukala. Desente pasatxo, bai. Eta 11 urte bete ditu, edo betetxear dagoen Gabi de la Mazaren kanala, eta bestea 5 urte ditu. 80.000 arpidedun, ia 3.000 bideo igo dozuzenak, zenbateko denboran. Ez esan 5 urte daroa zuzenik eta dagoaneko urte desente txorango dozu honetan, Gabi? Ni karaokeak ja, YouTube sortu baino lehenago, ni karaokeak egiten dituen, ja. Ara? Bai. Hau sortu da lanean. Lanean... Zela sortu zen, no? Nik azken 26 urte, duela, ondino ez dira 2 urte jubilatu nintzela, baina azken 37 urtek egin ditute lan irakaskuntza publikoan, eta azken 26 urteak egin ditut Euskal Girotxe Barnetegiak. Orduan, irakaskuntza ez formalean. Esan dezakegu, irakaskuntza formala eta ez formalean. Euskal Girotxe Barnetegia dira hezkuntza sailak duen barnetegi batzuk, ereduen historia atara zenean, horretan esaten zen, hezkuntza sailak eman behar ziela umeei baliabideak
aisialdian edo egoera informaletan euskara erabiltzeko. Eta horrela sortu ziren Euskal Girotxe Barnetegiak. Eta ni 81an sartu nintzen konkurso de meritos baten bitartez, sartu nintzen barnetegian, sasoi horretan plentzian zegoen Euskal Girotxe, ni Gorlizko eskolan neukan plaza, nire herrian nuen plaza, eta orduan utzi nuen nire plaza Gorlizkoa eta hartu nuen plentziakoa. Eta hor lanean, hor batez be, hor erabilera handiagotzeko teknikak jorratzen genituen, orduan bi lan genituen barnetegietan. Etortzen zen taldea atenditu, ekimenak prestatu, haien euskararen erabilera handiagotzeko, eta gero bestaldetik, hainbat egun genituen umerik gabe, materialak sortzeko eta pedagogiaren inguruan lanak egiteko. Sartu nintzenean barnetegian... Hori ze urtetan dagoeneko? 81an. 81an. Bai, lehenengo barnetegian sortu zen 85an Euban. Eta Euban diputazioa karretera ondoan dagoen atarpe, oin gazte inmigranteak egoten di... Hor sortu zen lehenengo barnetegia. Eta barnetegi hori gero diputazioak eskatu ziren aldatzeko eta joan zen Plentziako aldundiak zuen egoitzara. Tan gero 19 urte egongo zen. Eta orduan ni sartu nintzen Plentzian, barnetegian. Eta orduan ni sartu nintzenean Plentzian musika oso importantea, oso garrantzitsua zen euskara horrelako aisialdian, bai megafonian, egunero ordu erdi bat edo 3 laurden euskal kantak, euskal musika lantzen zen, sartu nintzenean viniloak erabiltzen zian, eta idazmakina zegoen, ondino zeuden ordenagailuak. Eta idazmakina... Esaten ninduan, ia zure gainontzeko irakasle kideak ordu libretan, umegabeko ordu libretan, gauzak prestatu behar zian, egongo ziren danak, lapitzarekin, papel eta lapitzarekin, modu erabat analogikoan eta zu ordenagailuarekin, orduantxe oraindik ez. Sartu nintzenean barnetegian, denok analogikoki. Eta baina zelan okurritu jatzen orden esan zen duen, baliabideak euskal musika eta sustatzeko eta entretenitzeko eta aisialdi amon bariakien ez gaztei bai, zure ikasle gaitik hasi zinen, nola baita esaterran? Barnetegian hasi nintzen, bai. Orduan, informatika sartu zen 80 markadan eskoletan eta zera. Eta barnetegian ere bai, 80 markadaren erdian, MS2ekin, gero Windows 3.1, eta hori aurre historia da, ez da? Eta orduan, lehen idazmakinaz egiten genuenan, hasi ginen hori. Baina ni ja, 2000-ra ailegatu ginenean, hasi ziren beste baliabideak sorten, hasi ziren proiektorrak hori, ez dakit nola, hori, proiektorrak. Bai, proiektoreak. Eta orduan, ni nahi nuen bilatu, telebistan ipintzen genituen batzuetan izaten genituen bideoklip bat, baina hori letra nola jarri, letra nola sinkronizatu, eta hasi nintzen ibiltzen ja informatikan, zenien bestalde batetik, igual, hau sortu da, ni barnetegian sartzeran, alde batetik euskara. Beste alde batetik euskal musika salea. Nik gaztaroan bukatu nuen batxillergoa eta FP batera. Egin nuen maestria industrial elektronika. Orduan, elektronika salea nintzen, trastero holan aparatoekin ibiltzeko. Orduan, elkartu zen, zure hiru pasio elkartu zen, ezta? Euskara, musika eta teknologia. Eta teknologia, hori da. Eta gero, barnetegiak ematen zituen aukerak, ze azkenean laguntza zerbitzu bat zen, eta baliabide edo eskatzen genituen gauzak ikerketak egiteko edo material berriak sortzeko, normalki hezkuntza saiatik gure departamentutik, nolegatik, ia oso ondo zainduta geunden, eta lortzen genuen, ikusten baldin bagendun edo justifikatzen baldin bagendun zertarako behar genituen material batzuk edo besteak, urtean holan jasotzen genituen, ezta? Baina ala ere, suposik eta zure ikaslek ere zelako txoio, ezta? Eta lehen erabiltzen zen duzan programak ja kuriositatea egiteko, lehen erabiltzen zen duzan programak karaokeak egiteko, eta gaur egun erabiliko dozu zanak abi, imaginatzot bardinak ez dirala izan. Bueno, hortik zegoen Baskoban edo ez dakit nola zen, edo bazeuden programa batzuk, eta bazeuden Gipuzkoan irakasle bat egiten zituena horrekin hori, baina gehienetan behar zituen artxibo midiak eta hori. Baina izan zen ni uste dut 2004an
beste barnetegiko nola ni horretan nenbilen, beste barnetegi hori lankide bat, uste barrian lan egiten eta jarraitzen duela lan egiten, horrek esan, behitu ze programa topatu dudan, ez dakiz ere, Karafun programa, frantsesa da, eta hori, hasi nintzen probatzen, eta horrek ematen dauz aukerak karaokea bera sortzeko? Horren kajatu egin behar da denboran, zuk eskuz egin behar dozu, kantu entzuten duzun kantua sartu, timelinean, ez dakiz zelan deitzen jakon horri? Eta gero zuk, letrak sartu beharko duzuz. Prozedura nahiko mekanikoa da. Zenbat ordu tardatzen duzuz bideo bat egiteko? Itxe gora bera. Lehen igual, bataz bestekoa desberdina da, hasieran egiten nuen hori argazki montajeekin eta hori askoz gehiago. Bideoklip bat izaten baldin baduzu, gutxiago bakarrik letra sinkronizatu, bideoklipak bartu, egiten duzu kromakei bat, ipintzen diozu fondo berde urdin bat, letra sinkronizatzeko programarekin, eta orduan gero bideo edizio programa batean kokatu biak eta hori. Baina argazkiekin askoz luzeago. Bataz besteak bideoklip edo bestea, 3 ordu 4 ordu bakoitzean. Bakoitzarekin. Gero guk 3 minututan ikusten duguna, hori 3 minututako kanta bat. Claro. Ze badaude kanta 2 minututakoak, eta badaude kantak 10 minutukoak. Horrean, 10 minutukoak egiteko, bakitxinez, 100 ordu igual beharko. Edo badago, momentu, gero, badaude musika estiloak, rapa. Justu, lehen aipatu dudan barriako irakaslea den, Euskal Girotze Barnetegian den Rafa Arrizubietaren alaba, Aroak, aurten, iaz, iraian, nolegatik deitu zidaten, ni urtero lanean egonean egiten nuen bideoklip bat, nolegaren programaren barruan bebai daude Euskal Girotze Barnetegiak, eta gero eskolan egiten dira normalkuntzarako hainbat programa, bertsolaritza eskola, antzerki eskolan, eta baita Urruzuno programa. Eta Urruzuno saridunak, badakizu literatur batxilergo eta DBH-ko ikasleak, gero saridunak iraian nolegak eramaten ditut aterpe baterak eta egiten ditut hor sari moduan, ezta? Eta orduan ni azken urteetan joan naiz eta argazkiak atara eta gero horrekin egin du. Eta horten bebai deitu zidaten. Eta Aroak eskatu zidan, Gasteizen bazegoela rapero bat bere letran aipatzen zuela eta honek ez du transkribituko Gabi de la Mazak kanta batean. Eta orduan hor aipatu behar da... Zerako pikea, ez? Bai, pikea. Eta hortik arira bueltatzen, ze askotan enroiatzen naiz, eta orduan arira bueltatzen, rapa letra sinkronizatzeko egon behar zara denbora guztia, atzeko zaurrera oso arindoa eta hori. Eta ondo sartzeko, eta orduan egin nuen, sinkronizatu nuen, eta handi gutxira, raperoak bidalizian tuxe. Berak esan dutzu hori. Eta, batzutan esan duzu, batzutan errazagoa dela bideoklip bat egon badagoanean, eta horri letra sartzea, edo bideoklipik ez dagoenean, kantu zaharretan bereziki, edo bideoklipa argitaratzen ez badau talde orokorrak, talde ofizialak hobeto esan da, zuk egin behar duzu, irudien arteko montaje bat edo lako zera bat egiten duzu, ezta? Irudi horrek nondik ataratzen duzu? Imaginatzen dut Googleekin eskonduta egongo zarala, ezta? Bueno, hor nabil, beti bilatzen argazkiak. Letra entzunda, kaso, igual letra entzunda eta hau, ez dakit, zuhaitzen inguruan dabil, zuhaitz batzuk sartuko daz. Ez dakit? Zan egiten duzu, nondik ataratzen duzu imaginazio hori? Inoiz inork sartzen baldin bada nire ordenagailuan zoratuko zen. Eta orduan, badeko argazkien karpetak, musiken karpeta eta hori, eta orduan, ni batzuetan topatzen ditudanean argazki interesanteak, banoa gordetzen eta klasifikatzen, gaiaz, dinot hori gero errazten duelako lana, ez da? Gabi, goazen harin erantzutera. Bai. Iak gaizaren, zuzenean erantzuteko. Zein da, egin duzun bideo karaokerik gustokoena? Esan duzu, badaukazu zela, ia 3.000 bideo igota dagoeneko YouTubera. Baina gustokoena?
Aipatuko dut beste egunean eskatu ziaten, aipatu eren egon nintzela Pantxika Maitiarekin, Kanaldudekoarekin, eta eskatu zian momentu korte batean aukeratzeko karaoke bat. Eta aukeratu nuen nire lankide hoi baten kanta, ez dagoela grabatuta dinot, ez dago CD-an edo ez dago inolako lekutan. Duela bi urte Naroa Gaintzak, abeslariak, bidalizidan kanta bat eta esan zian, Gabi, ea zer egiten duzu honekin. Hau letra Arkaitz Estibai esena da, egin genuen hori, eta gaia zen Saturraraneko Andreen kartzela, eta orduan memoria historikarekin lotuta dagola, eta Naroa Gaintzaren abotz gozoarekin da gomendatzeko kanta bat. Izen burua zen da? Saturraran, eta gero urteak ipintzen ditu. Kartzelak izan zituen urteak, ez dugu gogoratzen nioin, eta ez nahi Bueno, ikusi beharko da. Bai, ipintzen da Saturraran, eta gero kartzela zabalik egon zen urteen ipintzen du hor. Eta orduan, ibili nintzen bilatzen Saturraraneko eta letrarekin hori montaje egiteko, eta egia zanez, iaz uste dut izan zen ikusitako bideo, gehien ikusi zen bideo bat. Hori joan ez esaten, badakizu zein den bizitaldi, ikustaldi gehien dituan bideoa? Hori izango da orduan, Saturranekoa. Gehiago izango da bela, igual, umeen bideoek agian gehiago daukie, gazteenek, aspaldiko kantuek, zeinek deko? Argi dago, umeen bideoen artean, badaude bi edo hiru direla pintxo-pintxo eta riki-riki, horiek dira arrakasta gehien dituena. Baita denbora luze daramatela hori kanaletan igonda. Eta gero kanta arruntak, gero igual begiratu behar duzu proporzionaltasunean. Zenbat denbora daroan eta zenbat bizitak. Lauteiatu, Salvadorren eriotzean, Baratxe bat, kanta horiek badaramate ia 2008an zabaldu nuen kanalean, 2008 eta 2010 artean nik deitzen dion kanta inkunableak holan deno kantatzen duguna jaietan gaudenak eta ja urte desente dituztenak, hori Laboa, Lete, Imanol, kanta horiek inkunableak, ni beste termino... Gainera, jende askok ikusiko dauz, asko dakiz, asko entzun ditu, inkluso askok euskaraz ondo jakin dabe, askok entzun egingo da, nunago, tantzeko kantuak, baina gero benetan letra zein dan kantatu, ez? Nik entzun izan dut hortik aletik irrintzi bak etzuta, ez? Eusko Udaria kantatzen eta irrintzi bak etzuta, ez? Karo, imaginatzen dut, jende asko eskertuko daula letra izate eta letra irakurtza, eta aldi berean abestiarekin parte, abestiarekin sinkronizatuta sentitzen. Euskal Herrian eta kanpoan. Eta leku guztietan. Nik sartzen baldin banaiz bi kanaletako estadistiketan, bai, ehuneko handi batean Estatu Espainolean ikusten da, eta Estatu Espainolean nola ez du bereizten izango zen gehiena Euskal Herrian. Eta gero urrengoa da Frantzia agertzen da, baina begiratuko bagendun izango zen Ipar Euskal Herrian. Eta gero, basoaz ikusten eta mundu osoan badaude klikak, Estatu Batuetan, Ego Amerikan, bai. Euskaldun asko ere munduan zehar badagoz. Lotuta gai hau aurrekoan galdatzen da, adibidez, azken bi urtetan, igual gehien entzuten ari da momentu honetan, azken bi urtetan egin ditudan karaokeen artean, bata zen Saturraran, Naroarena eta hori, arrakasta handia izan duela, baina asko entzuten ari da Urdangarin eta Izarok kantatzen duten errefuxiaturen kanta. Ederra da. Eta hori momentu honetan ni uste du proporzionalki da gehien entzuten ari den kanta. Eta zenbatero igotzen duzu bideoren bat, kitxi gora bera? Zenbat? Zenbatero. Egunero? Astero? Hilero? Hilero ziurrez, gehiago zen. Beste egunean berriro aipatzen Naroa galdetzen zian, baina nola egiten zenuen lehen lanean zeudenean? Enkargo bat egin zian. Obedozu eskontatu bakian. Eta esan nion, lehen lanean nengoenean loari orduak kentzen. Loari orduak kentzen egiten dituen. Afaldu eta gero geratzen nintzen hori. Orain une honetan igual egin asko ditudanez eginak, beti bueltatzen naiz kanta zaharrera eta baditu vinilo pilo bat eta digitalizatzen ditut eta gero ez baldin badut topatzen kanta hori, eta ni baldin badut viniloan edo CD-an, digitalizatzen dut eta hori. Eta orain, igual, ekoizten du gutxiago, asko egiteke zeudenak
eginda daudelako, ja. Eta hori pizka bat taldeek eskatzen diat, bade talde oso ezagunak ez dienak, baita talde ezagunak direnak. Horrek sustatzeko ere oso komeniko. Batzuetan, haien kanalean eta nire kanalean, azkenean zabaltzeko, zabalkunde egiteko, ondo dator. Hor taldeak esan duzu, talde asko eskatzen dut zuzela euren abesti propioen karaokeak zuk sortzea, eta YouTubek hain euskal influencerra izan da, YouTubek eskaini dutzu inoiz dirurik? A ber, hori lehen ez dakit aipatu dudan, zergatik zabaldu bigarren kanala, politikak aldatzen zirelako. Ni une honetan ez dute zer kobratzen, eta iaia 11 urte daramat historia honetan, eta hasiera batean, hasi ziren kobratu nituen diru apur bat. Baina hori bukatu zen, ez, baina YouTube sortu zenean, iaia ondino diskografikak eta abeslariek eta horiek ez ziren ondino bere atentzioa jarri YouTubeen. Baina hori bukatu zen oso ez dakit izan zen urte bat edo urte bi, baina kobratu nuela diru apur bat, etorri zitzaidan diru pizka bat, baina hori bukatu zen. Eta oin bi kanalen hori, iaia, Gabi de la Mazaren daudenez, begiratzen baldin baduzu momentu honetan, Gabi de la Maza kanalan publizitatea daukate iaia bideo guztiak, baina horiek diskografikak kudeatzen dituzte. Zuk iragarkiak zure YouTubeko karaoketan? Ezin dute zer egin. Ez dozu zuk iragarkiak sartzen? Ezin du kontrolatu iragarkiak, ze horiek kontrolatzen du abeslariaren diskografikak edo diskografikak eman dion enpresa bati. Altafonte, ni ikusten du, ni igotzen dudanean bideo bat, esaten dit, bideo honek badu beste norbaiten eskubideak, eta orduan ez duzu ezer egin behar, ager daitezke iragarkiak, baina haiek kudeatzen dituzte. Orduan, eta printzipioak, Euskal Karaokeen dauden bideoak, printzipioak ez ziren atara behar hori. Ze horre ez daukate, pizka bat daukat, eta nola politika jotoa saldatzen ni daukadan hainbat lana potoloa eginda momenturen batean, oin Europak ez dakizelegeak ipintzen ari den, azkenean nik egiten ditudan karaoke gehienak beste baten musika daukate, eta ordan musika, hori da gaia. Baina horrega zer esan gure dozu, Gabi? Momenturen batean, beldurra dut ea blokeatzen duten kanalak, eta Euskal Herrian geldituko gineak karaoke gabe? Bai, karaoke gabe. Eta orduan... Orduan erne ibili beharko dugu danok, Eskolentzako, txokoentzako, familientzako, hori izango zen kriston faena. Hala ere, Gabi, amaitzeko utzi dazu Deabruaren abokatu paperean sartzen apurtxo bat. Zuk oraintxe bertan aipatu duzu, egileen kontua, beste batzuk dirala kantu horren egileak, bideo horren egileak, eta letren egileak. Letrak nondik demonio ateratzen duz? Copy-paste egiten duzu euren webunetik, euren diskoen liburuzkoetatik, zuk entzun eta... Internetean ez daudenean, badaude horriak letrak dituztenak, eta hor baldin badaude, copy, paste, pin, baina gero letra landu behar dut. Silabak banatu behar ditut, eta erabaki behar dut silabak diptongoak edo azken bizila, azken silaba eta bestea ritmoa markatzeko, ze musika irakaslek asko erabiltzen dute, eta pelotita horretarako... Pelotita, ez da? Bai, oso... Inoiz esan diate, tu eres el de la pelotita, ez da? Horrelak hori... Orduan, esan nahi dut, letrak baduela. Bai, baina askotan... Baita diskak erosi ditut, eta interes handia izan dudanean letra bat, kanta bat egiteko eta hori, azkenean ezin lortu, eta CD-a erosi, letra tal, eta edo batzuetan baita Facebooken edo beste sare sozialen bidez jartzen naiz harreman, letra lortzen ez baldin badu eta denbora bat pasatzen denean, saiatzen naz abeslariarekin edo taldearekin harremana jartzen, eta aurkezten naiz. Gabi de la Maza naiz, badakizu ez zelan egiten dudan. Zuen karaoke bat egin edo?
kanta honen hori nire ohiko lana egin nahi diot kanta horri, bidaliko zenidakete letra, eta 180ean bidaltzen didate. Eta gainera talde asko, musikari asko ere, posik, Gabi de la Masak karaoke bat egin duelako, horrek atzetik daukan oi hartzuna. Baina batzutan agian, Gabi, ez duzu inoiz kritikari jaso, Gabi, bideoklipa estreinatu barri dut, eta ez deutzazu utzi bideoklip ofizial horri bere bidea egiten, birala sortu egiten bidea bera, eta zu dagoeneko etorri zara zure bideo batekin eta zure karaokearekin, ezta? Eta batzutan ez duzu zapaldu izan bideoklip ofizial baten hori jaso dut, momenturen jaso dut kritika, inoiz abeslari batena, eta baita momentu egunen batean ailegatu zitzean kritika, baina nola konpondu. Abeslari, Gaizka Peñafilek bidali zidan mezu bat, esan, beitu, igual egin behar duzuna da, oso ondo dago egiten duzuna, baina bideoklip bat ataratzen denean, zu egun berean edo urrengo egunean ez egin. Utsi, hori da, eta hori saiatzen nahi zoin, normalki usten baldin badago, batzuetan jendeak eskatzen di, Gabi, egingo duzu honen karaokea, eta orduan, oin saiatzen nahi igual, 2 aste, 3 aste, honek gomendatu zidan, utzi 2 edo 3 aste lehenengo bere bidea egiteko bideoklipa, eta orduan berak ipiniko da bilakaeran lehenengo postuan, ze batzuetan ni oso sedian egiten baldin manuen, lehenengoan ipintzen zen nirean. Baina hori ni lehen ez nekien, ni be ez naiz profesionala. Eta orduan hori basoaz ikasten. Borondate honez egiten duzu gainera, Gabi, borondate honez egiten duzu gainera, eser kobratu gabe, eta esan dakoa, harrigarria iruditzen jata, 10-11 urtetan, ia 3.000 bideo, ia 80.000 eta piku arpidedun edo jarraitzaile dauzkazula bakarrik YouTubeen, eta maitzeko esan, egunen batean esan duzu moduen YouTubek politikak aldatu eta blokeatu egiten badauz kontuak edo danalako gaitik, lasa egoteko txantxangorria.eu zen edo non da hor bideo guztiak dauzkazu zela. Bai Euskal Karaokekoak zein Gabi de la Masak. YouTubeko enlaceak dira. Me cago en la leche. Gorde ondo bideo guztiak. Hori, baditu gordeta, gertatzen dena igual, gordetzeko niri dizkago horrean, ez da gordetzen ditu, baina pizka bat kalitatea jeitsita. Eta norbaitik aipatu dio, ni gustatuko litzaidake momenturen batean, ea horrelako fundazioaren batean edo lan, zerbidore batean ipintzeko, eta momentu batean YouTubeko politikak, Europak sortzen ari diren direktrizak eta horiek, eta lan hori, momentu honetan ni uste dute ondo legoke gordetzea, eta hortxe gelditzen da deia, fundazioaren bati edo euskal erakunde batek Gabi de la Masaren bideo guztiak, karaoke guztiak gorde gura badauz, agian beharko gunean YouTubek zentzuratu egiten dituelako, hortxe gonbitea. Gabi, eskerrik asko, benetan, zoragarri egiten duzu lana, eta segi, guk Gabon bueltatan, etxeko txikiekin, eta beti jarraituko dugulako, jarraituko dugu kantua kantatzen, egin handi baten, zuri esker. Eskerrik asko. Bai, zuri. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.